Iepala launok, guardion eta ongi etorri txorienera, gaur ostirala, eta atzo horretu nizuen, nire behintzat tradizionala izango zela, baina ikutu berezi batekin. Ikusten dut, bai, hor, bainilla adar bat, ez dakitze itzen dago, no? Aragit artien. Bueno, a ver, hemen ipatu izan dugu, eta nun izan zen, egon ginenen benazken, han jatetxe batera joan ginen, non trukoa zen kanelana. Eta kanela, botatzen zieten, txal masaiei. Bueno, kanela botatzen zen moduan, badago hemen sukaldari bat, Juan Mari ditzen da, arzakero uste eta bizena, harek bainilla botatzen dio baita, aragi batzuei, eta guk gaur ingo du. Ingo dituguna da, holako txal masail batzuk, bainilla saltza batekin, eta ero, patata berezi batzuk. Patata batzuk frigituta, baina holan, bueno, deitzen diote holan ostoretuta, holan geruzaka jarriko ditugu milorri moduan, ikusiko zuen hola ingo duzuen, eta hau izango da, lehen eskaintza, eta Patrik, atzo esan zen duen, ez tipikoa, baina ez hemengoa. Hori da, tipikoa, baina beste herrialde batekoa, Perukoa, eta nik bai patata berezi batzuk egingo ditut, eta izango dira patatak huankaina erara. Zigorreko indala gutxi egin zauen holan plater perutar bat, eta hortik okurriru jakun ideia purtsu bat aji hori aprobetxatzeko, osagaiak aprobetxatzeko, eta horako errezta bat egingot. Horiek esan da, lanan azteko prest gaude, eta lehen errezeta horrela joango da. Behi masaiak laukietan moztu, gatzez da piper beltzez ondu eta zubizian gorritu. Atera lapikotik, barazkiak txikitu, lapikora gehitu, dena erregozi ondo, haragia gehitu eta paitxarraekin bustingo du. Flanbeatu paitxarra, gero ardoa botako digu, lurruntzen utziko du, bainilla adarra bertara gehitu, saldarekin estali eta pare bat orduz egosten utziko du. Bitartean, patatak xerra finetan moztu, labeko erretillo batean paperearekin jarri, eta laberatu ingo ditugu 160 gradutara 45 minutuz. Atera, pisua gainean jarri eta utzi osten. Masaiakin daudenean, atara haragia, birrindu saltza, gero iragazi eta karamelu bat ingo dugu azukrearekin. Karamelu horri ospina botako diogu eta horri saltzari gehituko diogu. Gaz puntuan jarri eta prest daude. Patata ostu danean, erretilutik atara, laukida moztu, olio berotan frigitu eta zerbitzatu gure masaiak lagunduz. Orduan, boningo ditugu, hain beharren osorik gixatu bat izango esan moduan. Hartu, eta gero lan ez du bilibiar ostutzen, laukitan moztu, eta bekingo dituguna, hemengo koipearen atalak kendu diet, hemen da utxuria izaten duna, hori kendu diet, eta bekingo ditugu, laukitan moztu, eta esan dagoa, gero jungo gara, gatzez eta piper beltzez, eta zubizian hemen gorritu ingo ditu. Eta patatak izango da, egingo ditu mandolinarekin moztu, kusiko duzu, Eta gero, hemen geruzaga, eta, labean egingo dira, eta gero izango da, mozten ditugunean, geruzak ikusiko ziren, ostorero milorri batean moduan. Asmo hori da, orduan, ea zemuz ateatzen den, eta zuek gurekin segi. Ondo tarako da, ziur. Eta errestak eben txorienen, masaiekin pila baten ditugu, egize da gehiago, txerri masaiekin, behi masaiekin baino, baina, betegarri bezala bebai, pasta bat betetzeko, gixatuak, saltzan, tradizionalak ikutu batekin, kurriakin, eta, txerri masaiak, normala da bezala, txikixo badia, behi masalak baino. Azkenean die honek, masai ezurrezko zati aragitsua dana, beraz, behi baten aurpegisa, gizaki batena, edo txerri batena, baino, pixka bat ahondixaua bada. Eta horregatik atalak beba izaten dira ahondixauak, egisa da, aurkitzeko, arategin normaletan, geixenetan, egoten da, bestela enkarguz be, eta pausekie edonon. Euken gendun, lehenko azte bukaran ikastolako baskaria, eta, behar dituzunean, 20 lagunendako, komenia, espada, denborarekin eskatzea. Eta gaurkoan, lehenko azte buran moduan, ikastolako egin ingo diet hori ikutu berezia, ipatu izan dudana hemen, karamelu bat egiteana, eta egia esan danak, harrituta beratu zion, badaukate zerbait berezia. Zerbait berezi hori erakutziko izugu egiten gaur, eta izango da hori. Karamelu bat ingo dugu, eta ospinarekin disolbatuko. Emango diolako gazi gozo ikutu zoragarri bat. Bitxu, probatzeko desietan, egisa da tradizionalena izaten dela, ardotan, ardo beltzian gizatzea, hori ikusten dut. Gero, julenek hemen, batek emate dau kosinatzen da gizela, Bitxu, zelako errezeta proposatzen dauzkun. Alde batetik txingarretan enjako behi masaia, nik txingarretan ez da sekula probau. Nik, behin irakurri nuen errezeta bat, hartu holan xerrak moztu eta sartaian plantxan egin da.
hortzak utzi nituen. Txingarretan berdina. Baina hori ezin da jan gero? Gozea, un dia baldin baukazu. Eta holan hortz bereziki onak. Horregatik ez dut, txingarretan apurtxo bat arraro, baina errezeta hau bituz proposatu dauzkun, ia hartzen dozunzuk, edo bestela nik hartuko, holan egunen baterako itxeko, behin masail ostopila eta kuia irugiar aparrarekin. Dotorea, fijako hau, mutikua. Bai. Ene, bueno, honek daukie xurgatze errexeko burdina eta vitamina B-an bebai oso onuragarria die, gainera, proteina pila bat dituzte. Berez, hau, askisekin azkenian hidratuekin janda, oso plater orekatua lortzen dago, ez? Normalian gaina lagungarri bezala beti joaten die, arroz apurtxo batekin edo patata batzukin, azkenian, saltza bebai hobeto hartzeko edo, beraz, plater nahiko orekatua. Eta xamur, azkenean, bere denbora behar dut, lapiko azkarrean, ordu betera askartuko genuke hori, orduan, gaur egun lapiko askarrak egon da. Eta bestela, hainbat eta hainbat arateki daude, saltzen dutena, nik esautzen ditu bi gutxienez, saltzen dutena, baina utzean ontziratuta eta temperatura basuan egin da. Orduan, bere saltza, bere suku guztiekinen, zue bakarrik marruzue saltza bat, non paketa irekita horko likidoak erabiltzen dituzue, eta geratzen da, bigun, goxo. Beto. Hori aukera ona da. Eta gero, animatzen basari etxean itxera, beti esaten duguna. Azkenean kopuru handixagoa behin zaikie, eta ze denbora bie da, 2 edo 3 ordu egongo zara kozinatzen. Orduan, kopuru handixagoa hain, izosgailu sartu, lan tapertxotan eta banatu, eta listo. Lana orduan behin itxaoso bakarrik. Bitele txinpartak, kontu? Hain bestelako, barruan gatzen da, dana barruan. Babek esan dako, hain ingo ituguna, bitxa handatan, gorritu ingo itugu, platero batetara atera, geroko, bitxe, eta gero, esan dako, barazkiak ingo ituguna da, hartu, eta ez dugu zetan ibili behar, xerra finetan eo txiki mozten. Kontutan izan, gero, banatu ingo itugula barazkiak eta birrindu ingo itugula, orduan ez zetan ibili behar erotzen, eta zati txiki-txikitan mozten. Eta gero, bateon batek esango dau, badau, oitxuria jendeak gitzatzerako garaian, aragisa irinetik pasatzen dauela, da hori itzen dauela. Hori gero da, gero saltza potoltzeko. Orduan, oitxura kontua da. Ez, batzuk itzen daue, bezatzuk ez, nik egitza da, oitxura daukatela, irinetik eta pasatzeko, baina, Geruza egiten zaio, bez geruza handiago egiten zaio, irinetik pasatzen baduzuet, baina hori, bakoitzaren eskusten duzu. Hori da. Nik? Neuk ez dut erabiz. Hori... Aukeria. Bai. Honen inguruan, eta aurkituko dituzu errezetan non. Pasatzen dien, bestatzuk ez. Hemen, zu bizian gorritu ezkero horre ingo zaio olako geruzatxo bat, eta horretik gero zukuak eta zenen gutxia bateazia lortuko du. Eta beste aukera bat, badana, da vainilla erabiltzeana, sukaldaritza gazixan. Egisa da, kanela lentzuk aipatu dozula, kanelakin ikusot, oitu hauak gauzela, edo, ezagutze ditugu errezeta tipikoak, naiz eta Euskal Herriko tradizionalak ez izan, nun kanela erabiltzen dan. Adibidez, kotxinita pibil hau mexikar gixatu antakoak eta ditzen dana, hor beti erabiltza kanela. Gero hor, Marrueko saldian eta pastelan beti kanela erabiltzen da. Pastela esaten duenean ez da pastela, postrea, oiazko pastela. Da oiazko pastela. Da oiazko pastela, baina ez da pastel bat, Baina norek esaten dau, vainilla bakarrik gozogintzarako bai erabiltzen dela. Azkenian badau Michelin izarreko jatetxe bat Madrilen, Pabu izenekoa, bertan da Coco Montes izeneko sukaldari bat, eta berak vainilla, desente erabiltzen dau bertan kozinatzeko, eta gainera esaten dau, almidoi asko dituzten produktuetarako, adiz patata eta itzen da benean, horrei emototzala lurikutu bat, eta berai hortan gustatzen gakola eitxeanik aspaldi, badau Malagan Tragatapaz izeneko jatetxe bat, Tragatapaz, eta bertan nik izokinak inprobaben hauen. Eta? Izokina vainilla ikutu batekin. Beitu, esango zut, apurtxo banderetako vainilla gehiegi igual zaukala, edo ez dakit nik uste hori bakoitza daukala hiltzatua, ez dakit zure mingainan eta zaporian, entziklopedian edo, netako vainilla
gozoakin erlazionatzen dut beti. Vale. Hau da, adibidez. Bai. Gatxa batzuk eitza ditut, holan, olo malutekin eta esniaekin, azukrerik ez dutza botatzen, baina vainilla apurtxo bat aukitzen badau, Bai. nire buruan eitzen dau, bastakit, gozo puntua daukala. Aha. Eta orduan, plater gazi baten, gogoa daukat berriz beprobatzeko, ea ze sensatzen. Baina, zuk ez da Nik egia esan bitu, nik hemen errezeta hontan, vainilla adarrazoa jartzen zan. Orduan, zerbait probatu behar duzuela, bada espada, erdia bota diozu, Vale. Ez bota osoa. Eta horrekin, bueno, o gutxiago arriskatzen duzu, pentsatzera, etxean esatera, oso ondo, arrazuzne berezi hau oso ona dago, oso ikutu berezia dauka. Orduan, bueno, beti neurriakin, ibil zaitezten, mesedez, eta holako zerbait berri egiten duzunean, bai, ikusten mazu errezetan jartzen dela, koiara gara hundi bat, bota diozu txiki bat. Olea. Gehitzeko beti gauz denboraz, baina kentzeko, apurtxo bat saia gauza batzuk saia izaten da. Bai. Alatabe, almidoiak kontxa ipatu ditugula, almidoiak sukaldaritzan, hor dauz, eta beti erabiltzea ditugu, eta almidoiak azkenean horre dira, azukriak. Azukria be, erabiltzen dugu pila batetan, gaztakin, aragixekin, olako saltzak eta itxe ditugunean, risotto baten, erabiltzen die olako gauzak gozoak be bai. Kontrastia itxeko batzutan, eta beste batzutan, ikutu gozoa emateko, nahitan. Beraz, egia da zapore... Jolaztik behar gala. Sukaldaritza bada jolas bat azkenean. Eta, a ber, egin beharrean, txalmasaiekin garestia bat da, eintzazue gixatu normal bat egin, aragi gixatu normal bat, eintzazue froga errezeta honena, eta azkenean masaiak erabilero, beste atal bat, gixaturako txankarrarekin ero, merkeagoa dala, antzeko, emaitza antzeko izango da, eta hor, nahi duzuna probatu azkenean da, ze moduz geratzen den vainilla zaporea, holako errezeta baten, ez? Orduan, masaiak garestia daudela, azkenean masaiak amapiku eurotan daude. Erabili beste atal bat, merkeagoa dana, eta arekin infroa. Nik horritu ditut horiek, eta oinu itzaldu duzua, eta, ikusten duzue, balaskia gutxi gora bera, ez oso fin, baina, azkarra bingo zaigu, fini diken badu, hartu eta mozte egongo gara, eta eroin jarriko ditu hemen erregosten, esan dakoa. Bi tipula, porrua, gero tipulatxak, arsenarioa eta baratxuria tal batzuk. Oso ondo. Vainilla egin bai, nik irakorri dut, jendeak egiten dauela olioa hotzean vainillakin infusionatu, eta gero horrekin egiten dauela entzaladaketa ondu. Ontzeko, bitxo, baita, beste aukera bat. Beste aukera bat da, egisa da zapore berezizak eta emototzela platerei, eta badauz zapori eza parte, teknikak zapore komplexuak bai emototzela plater desberdinei. Adibidez, Mexikon badau teknika bat, tatemar deitzen dana, berez hizkuntza ez da guria, da nahuatla hizkuntza, eta bertan nahi dago esan, erre edo zutan ipini. Guk Euskadi izan erre esango gauen tatemar teknikari, eta hori adibidez eurak itzen daue tomatiekin, piperrekin, aragi desberdinekin, itxeitxe uste zutan jarri, baina zutan zuan gainean, hori da. Ez txingarretan itzen bozue, zuan gainean. Eta tomatiak adiz beltz jartzen diek, kiskaltzen die kanpotik. Bai, azala zuritzeko eta, Hori, azala zuritzeko, gero zaporia bebai emote otzelako erre zapore apurtxo bat, eta gero barruko gainera xamurra geratzen da. Guk hemen hori, betidanik egin izan dugu, piperrekin. Bai, badaukat errezeta neukanik, zan, hau barbakoa saltza egiteko, eta barbakoa saltza badauko lako ikutu bat, eta nik egin nuena da, barazkiak, erabiltzen dituena saltza horretarako, aurrena, olio gabe, zubizian gorritu hemen, zartaian, da, R puntu bat eman, zaten da, R. Emeita kiskali pixka. Egia da, vitroceramikia edo hau indukzioa aukitzen bozu etxian, apurtxo bat zailagoa izango dela teknika hori burutzia, baina txingarrak baldin badukotzue, olako barbakoa bat, aukitzen bozue... Sopletia, edo etxien zua, nik lehen zua naukan, horrekin, perfecto. Ekialde hurbilan hori bebai, alberginiakin eta beste barazki batzukin egiten dauen, eta, isa da beste modu bat dela, barazkixak, betiko barazkixak jateko, eta zapore, apurtxo bat desberdin aukitzeko. Bai, txingarrana ikutu berezia ematen dira. Bai, ontsi saltzen dago hori, vainillakin pasatzen dan berdina, saltza itxuste horako gehigarri artifizialak zapori emoteko,
Eta bebai, bada, holan, txingarren zaporia emoten daren gauza bat, nik erdeaz ezagutzot humo likido bezala, likidoa, eta da holako siropa bat izango bazan bezala. Eta horrek, holako tantaka batzuk gehitu dituzu, gixatu bati. Edo, abiz, ara gixa, itxosula txerrixa, gero lan desegin. Tantaka batzuk eta emototza, sapore hori. Eta entzun dut, jatetxe batzutan erabiltzen da biela, ze, karo, zu jatetxe batzuk ikuste dituzu, txikitsuak, zu bakizu zelako sukaldi aukiko da ben. Eta baten jate du, hamburguesak txingarretan. Eta zuk ezatu zu, baina txingarretan? Labe berezi hori dagoena, txiki hori dana, bola hori, horrekin nina dute. Kamadoak, josperrak eta holakoak. Horrekin, zenik ezagutzen du jatetxe bat daukana, eta arek, ni badakit hori erabiltzen duen. Beste batzutan, auskalo. Auskalo, bat edaki. Badago oliba hemen erabil izan du auketua dana. Oliba ketu batek, barazki hauei, hartu, panatxe bat. Endozu panatxe bat, botatzen dizu, oliba ketu hori gainetik, eta esaten dizu, txingarretan erreta, eta kriston zapore ematen dio, eta ez dauka kerik ez errez. Hori da. Orduan, ez dakit nik, eta gongo dia batzuk, ez dakit, agian kalian daukate olako, horre, izan da, getari moduan olako karia txikitzu bat, pero auskalo. Igual bai. Hortan bebai, teknika kontrolatu inbida, sua kontrolatu inbida, alde batetik. Bezaletik presa ez da ukibier, ze horrek denbora bia dau. Eta tatemar burutu ondoren, guk piperrekin laban itxen dugun berdina, gero izerditan, gero guk normalen piperrak ez, labian sartu, gero anumiliozko paperian bildu, eta horrek izerdi hartu bidau, azkenian atxeden atzeko, eta bere sukuak bebai atarateko. Tatemar teknikakin berdina. Gero, ez da segitxuan, tomate bat adibidez erretzen bozu segitxuen zabaldu behar hori horrek atxeden auki bidau eta osten danean hor bai erabili. Oso, no? Ni zurekin bat eskerrik asko. Tatemar gehiago, mendik aurrera tatemar teknika horretan gehiago kozinatu behar. Euskaraz tatematu izango zan? Ez da giritzen bat aukiko dugun, asmatu inbiko da. Bueno, jarriko dugu. Mexikar erara erre? Agian, bali. Agian. Galdetuko gure euskarako taldekidiei. Bueno, guk hemen salda hemen daukat, gaina salda hau nahi taukindut lehen murrizten, irakiten eukindut, eta gero, barazkiak hemen erregosten ditugula, oin jungo naizena da, txoin barri ditugu pixka bat erregosten, gero haragia botako digu, patxarra, ardoa eta vainilla barrura. Saldarekin estali eta listo. Baina lehenago, lehen esan dizuedan patata frijitu berezi horiekin barritu, horretarako. Mandolina, berria daukagula. Arrisku gabe. Irikiko dugu, eta hain behar duguna da, xerra finetan moztu, eta gero ikusiko duzue. Hemen, labeko erretilloa daukat, jarriko diot labeko papera, eta geruza jungo gara jartzen hor. Gatza pixkat, beste geruza. Gatza pixkat, eta aina geruza patatako lan, patata bat lan, ikusiko duzue erresa da, eta erau, labea 160 gradutan daukat, eta 45 minutu beharko ditu labean, berai bakarrik kozinatuko dira. Bakarrik gatza botako dira, guk nahi ditugu patata frijitu batzuk botaldizkio, nahi ditugun piperrautzak, ero albaka, ero nahi duzu nolako edozein belar usaintzu botaldio zuen. Nik gatza besterik ez dio botako, Ze azkenean nahi ditugu, gero patata frijitu batzuk normalak, baina, geruzaka joango dira, geguziko duzue, hoiek egin. Orduan, patata hartu, eta hain jongo naizena, plater bat hartu, eta bertan mosten da, ikusiko zuen nola muntatzen da. Oso ondo. Lehenko gunean ikustenaren bidixo bat, zare sozialetan nolan asko elkarbanatu dana, eta da, holako erresta bat patatak geruzaka jarten, baina da jatetxe batena. Eta orduan, jatetxeak itxen dau, normalian zuk errezeta bat interneten ikuste dozunean da, errezeta itxen, erakusten dutzue, hasieratik eta gero bukaera daño zelan geratzen den. Eta jatetxeak itxen dagoena da kontrakua. Eta orduan, berak erakusten dau, bere plater bat, adi holako... Emaitza nola dan, patata milorri batzuk, eta gero, bezero bat, agertzen da, bezero baten komentarixua interneten, zelako garestia, patata oso goxua, baina garestiak. Eta orduan, bera agertzen da, emaitzetik hasiera daño, grabatzen dago erresta dana, baina atzerak adoia, eta ez dutza, beitu, ontxe, azalduko zut, presioan justifikazioa. Eta da, beitu, lehengo, zezien, gero, milorriak itxen zituen, eta gero plantxan, orduan, plantxatik, atara. Gero labian egoten ziren ez dakizen denbora deshidratatzen. Gero patatak, holaxe mandolinakin eta pasatzen. Gero jaten ziren patatak zuritzen eta garbitzen. Gero patatak erosten da prozesutan agertzen zen, baina atzeraka
Orduan, hori ez, esan baino lehen, beti, egia da, erreixa daukagula esatia. Jo, ze garestixa, jo, leguan joan nintzen ez dakit nola da, ardua kobrauzuztin ez dakit zenbatera, ze garestixa. Baina horren atzian dauen prozesua bebai jakin egin bida, eta askotan, bueno, justifikauta dagoela bebai. Orduan pentsatzen, ez dakit, bitxia. Nik uste jendia normalian, ez dala jungo hemen, presioa jarriko dio, bueno, zen nik hori entzunda daukat, eta hau behaiek esango ez zutela onartuko, nik aipatu izan du, marka batetzako korrik egin nuela, eta holako bilera baten, marka ezberdinak jun zirela. Eta galdera bat zan, zien representanteak, eta segatik ordaintzen dien hainbeste, zapatilla batzuk edo beste batzuk. Bai. Ez? Beste konparaketan, eta esaten, bueno, dakigulako jendea prest dagoela hori ordaintzera. Zapatilla bina, horregatik bakarrik. Ez da daukatela, ez dakit, ez dakit ze material ez dakit zer, baina gero, badakigu zenbat kostatzen zaien beraiei zapatilla hori egitea, eta hau da, badakigulako jendeak ordainduko duela. Eta horrela esaten zuten, Eta egia da, markak, hori azkenean markak barruan dauzela, marka kontua izaten da, ez? Ze azkenean, zapatillan adibidea jarraituz. Badauz zapatilla merkeagoa korrikaiteko adibidez. Bolan, marka zurikoak edo denda undixetako horrek zapatillak, eta badauz. Baina jendiak nahi ditu, marka konkretu bat, modelu konkretu bat, azkenean hori da ordaintzen dozuna, bai. Bestela, ez? Marka. Hori da, marka. Bestela, bakeru bai mila dauz, baina zuk nahi duzu, marka hori eta modelo hori da, orduan. Zukaldiakin gertatzen da berdina. Argi dagoela gauza batzutan, kalidadia ordaindu inbarra eta nabari da. Eta ero nabari da, Zontzea hartzen dozu. Zukaldiakin nik sartaiak ditut 3. Baina ditxunak ona die. Nire euskal lagunak horrek atzeituztela sartaiak horrek 580 datozen horrek 3 sartai 20 eurogatik eta aldatzeituzte urtero. Eta labanak emate dituztela ez da gizlako set bat bi egunetan kamustuta daude, normal. Horregatik, orduan, horreitan, kalidadia ordaintza duzu, baina gero iraute dutzu bai pila bat, orduan, orain, patxarra. Patxarra da eratiko, ez da errezetarako, Patxar kopa bat. Hemen, nahi izan eskero zua emango genioke honi. Honek gaina hartuko luke, hemen utziko pixkan murrizten. Eta gero, nik gomendatzen dizuet. Ez ardo merke bat, argi dago. Baina aldala urteko ardo bat erabilizazue txalma zaila egiteko. Nik urteko lan fresko bat erabiliko nuke. Kriantza bat berandu asko jota. Ez erabililako ondutako bat, Ni, niretzako, guztoren geratzen zaizkiana da, egiten badut olako urteko ardo batekin. Ardoa botako dugu, hau, hemen murrizten utziko dugu, eta hori, bainilla darragituko dugu. Horretako esan dakoa. Beti, hemen erakutsi izan dugu, ireki, ja, ateatzen nahi zaizkio bere aldeak. Hemen aliak gehitu bitxuzu, baina gero, bestia bebai botateko, ez? Bainillak kenden botaingo dut, baina gero kontutan izan da, arrantzan ibili behar naizela, haragi atalak eta bainilla adarra ere barrura. Sartu ingo, baina gero atean ingo dut. Birrintzeko orduan, eta hau, barrura. Hau bai dala, horrek emango dio, gero, ikutu benetan, berezia gure honi. Eta patatak... Usaina etorten da, Hoi utziko pixka murrizten, eta gero, komeni da erdira ero murrizte, Eta gero ingo diguna da, salda hor daukat, saldarekin estali, eta pare bat. Bien bitartean, jungo naiz... Papela... Non ikasi oso truko hori? Truko hau erakutze, hau bakizekin erabiltzen dugu dortzalakin. Lasterketetan, ematen izuten narzala nahiko da trinkoa. Hartzen dozu, eta holan korrik egiten malgua. Gero, elmugara heltzen zaien, oizea, 76a. Nada ditzen da, sondo zein da. Orduan, hemen, lehen, azaldu dizuda moduan, inber daguna da, lehenengo, jarriko ditugu, geruza bat, patata. Onantza, baina patatak, una behira danak. Holan, bat, bi, hiru, lau, eta urrengo geruza, jungo da, kontrola. Hau da, oin holan inditut, oin arantza. Osea, joango zara aldatzen vertikalak eta horizontalak. Hori da, gatza botako dio lehenko, parkatu, azpizik. Eta gero, hori, aldatzen batzuk, holan, bestatzuk holan. Batzuk holan, bestatzuk holan. Truko bat emango zut patatak egosteko. Patatak egosteko ez.
Gerorako. Eta zuentzako bai, etxien zauzenentzako berdin. Patatak normalen egoste ditugu uretan, eta gero ur hori txorrotatik botatzen dugu, ez? Bai, arraskati bera, bale. Normalien. Gure etxien, bai. Hori aprobetxatu alda. Bai, noski almidoia, baina zertarako? Gauza desberdinetarako. Adibidez, gatza esposu erabiltzen, hau zaila dela, landariak ureztatzeko. Zazkinean, gatza botatzen botzazue bai, hori kaltegarri xalda izan, landarien dako. Baina, bestela, espotzazu egosketako urei botaten, ona izan daike, horrek... Beti, zerbait nutriente ematero jateko, zerbait jungo zailako landari? Ongarri bezala, hori da. Gero, gatzetan eta itxen bozu, azkenian behitu gatza bota batzazu, insektizida bezala bebai, erabili aldo guze. Patatak azalakin egosten baitzuzu, horrek botaten daue solanina izeneko osagai bat, eta solanina ona da insektizida bezala. Beraz, hortarako bebai, erabili alda. Eta gero, nik hau ezagit erabiliko nauen, koipia kentzeko produktu bezala. Hau dau, spray baten sartu, eta holaxe koipia kentzeko. Eta zer behar da? Bitrozeramika galtzeko, lehiua garbitzeko, eta holakoak. Eta behar da ur hori eta fede asko orduan, ez? Bueno, kontuan auki koipe, almidoi asko aukara, eta almidoia koipia... Eta kristal baten nik enuke botako da, espada, ze kristala bintzat, ez da, hemen igual gaine aldotan, ero indukzioa garbitzeko erabiliko nuke aurrena. Kristala garden egon bida, ez? Bai, ero ez pauz, bueno, guri txorienen esan gaizketorreko kanpotik ez ekusteko guri. Hori bai. Agian horretako teknikori. Igual horretarako erabili bidugu. Eta gero entzu bebai jendeak edan itxen dauela. Hau, edari osasuntxu bezala. Kalterik, ez? Porru patata batzuk egiten ditugunean, ur hori, ez? Porru patata hor dago gura. Ez dakit nutrizionalki, ez dakit. Janari bat ez du ordezkatuko, Patri, argi da. Hori bai, baina esaten daue ezaugarri antioxidatzaileak eta ditxula. Nik ez dakit oso nutritiboa izango da patatan ure eratia, edo ura normal eratia, baina, bueno, hortxe aukerak, ez dakit onurarik ezagutze dituzuen zuek etxian bezalde. Nik bezala ura normalian bota itxen dute, esango zuet. Patatak egozteka, bai. Egia da, gero pure bat inbar baduzue, ur hori pixkat gorde, eta pureari botatzeko ondo etortzen da, patatan ur hori, geratu bazaizue trinkoegia ero, eta espadaz diozue neri gero horrelakori bota nahi, borretako bai, baina bestela. Edo bestela patatak egosi, baina, bueno, porru apurtxo batekin, azen hori batekin, ez? Oi asko holan ezur batzukin, eta salda egin da. Ura hori, bai izango dela ona, erateko. Hori da. Bueno, hemen, ja, ari zaigu hemen murrizten, salda gehituko diogu, estali arte, tapa jarri, eta 2 ordu. Lapiko azkarrean, 45 minutuan ikustot, listo dukago jura. Eta hemen ikusten zuek geruzaka nola jungaren patata botatzen, eta hemen esaten nizuen, nahi baduzu bota, ez dakit, olako belarru zaintzuen batzuk, geruza bakoitzen artean, ero piper beltza bera, berdin, bota jozue, kontua da gero, honek ez du eramango ez oli horik, ez ezer, nahi duguna da, aldala trinko geratzea, bereiek bata besteari itzatzita. Eta ingo duguna da, estali papelarekin, labea, 160 gradu, eta beharko ditu, hori, 45 minutu eta ero garrantzitsua, ataratzen duen, hau, geruza, azkenengo geruzarik atza. Ez hau zuten bidixuan jartzen zaien pixu bat gainean. Gero pixua, hori da. Hemen hartuko du, eta gero pixua gainean jarriko diogu. Hau, nola, ondo bildu. Eta hau horrela doa labera, pixu gabe. 160, 45 minutu. Ataratzen dugunean labetik, pixua gainean jarriko dugu, eta ostutzen utziko du. Eta gero etorriko gara, bueno, hau egosita daukagula, haragia banatuta saltza birrintzen, eta patata hauek laukitxo eta mosten, eta frigitzen. Ointxe batuz. Bueno, gure pastela, patata pastela, inda, hemen, blokea, adreilua, klon, trinkoa, eta hemen indudana birrindu saltza, atara indut lehenko painilla hemen dau, berreskuratu dut, eta ingo duna karameluana, falta zaigu karamelua. Ur pixka botako dut hemen, zerrez, Ia berotzen daukadala ikusten da, nabaritzen da. Oin gehiago, haze krispen behar duen hemen momentu batean. Ran. Eta hemen ingo du karamelu, baina hile hori bat, rubioa deitzen dana ustele ditzen teknikoki. Bestela mikastu ingo zagan igual. Hori, beltzen ez du utziko. Eta gero ingo diuna, ospina botako diogu. Ospinan disolbatuko dugu, eta hori botako diogu gure
masaiei. Zuko kea nahi dozu ataratzea hemendik, ez da? Bai, eta oraindik gehi atarako. Hemendik. Nik leku guztietatik. Gustaten atzo. Izkinak moztuko ditxkiot. Horre sukadari izandako, gero, apaintzeko igual, ez da usain politxak, baina guk jango ditugu noski. eder asko. Eta asmoa da hemen, ikusiko zuen, hau moztuko dut, ikusi dezazuen nola geruza ezberdinak ikusten diren. Horako patata lasaina bat edo izango zen, ez? Millorriak, patatanak. Hemen ikusten duzu, nola geruza ezberdina daude. Ordan hau, olio berotan, kontu zeperri, asmoa da, hori, frigitzekoa, eta korritu bat ematea, berez, patata egosita dau. Baina, papelak emango di horrelako ikutu berezi bat, hemen dagoen. Eta koroskaria, beto. Papelak. Txak. Hauek, gero, gatzik eta ez digota behar, zeia bat daukate. Bai. Eta ikusiko duzuen nola, badoazen pixkanaka gorritzen. Ze honak. Oie, gatako ditu, eta hemen karamelua ari da, Nik horrek ikusi ditut patata brabak bezala, holako millorriak ataraten, eta gero gainean holan saltza jartze dutzia, eta braba holan moderno eta desberdinak. Baina, jendia igual, etxien, joango da pentsatzen, karamelua, patata frigitxua, konek, zelako koipetxu, zelako astun, lasai. Baukau, zelan, argaldu. Zelan? Argaldu edo koipiak endu edo ez dakit. Testu inguru honetan, beti esate dugu guk, kirola itxia ezinbestekoa dela. Behintzat oreka bat mantentzeko gure osasunian. Eta, adibidez, Japonian, ikerketa batzuk esaten dabe, egunero itxen dituztela 8.000 pauso. Eta hori dela, gutxiko bera, ordu terdi edo ibiltzia. Baina ez dela ordu terdi holan segidan ibili bilet. Egun guztian zea? Bai, ez dakit, 20 txarostera joaten bazala da 20 minutu, da gero, ez dakit, igual, umiak ikastola jasotzen joan, da beste 15 minutu, da holan, ordu terdiz ibiltzen bazala, behintzat, hasiera bada, behintzat, ez keskatzeko hainbeste, janarixakin eta, azkenean, ibiltzen basabiz. Ordu terdikin, 400 kilokaloria galtzea dituzu. Bakarrik. Ordu terdi ibiltzeakin. Hori da zema zen, 8.000? 8.000 pausokin. 400, ez da gutxi, ez? Ni gaur zen bada maskit. Zer esate zure erlojuak? Gaur 10.000 eta 800 da maskit. 10.000, 800 da berotama. Zein jozu baina, 10.000 pauso iteko? Bakeldi egonez. Lehen eta hori oso relatiboa da, erloju hauek eta holan, badaude. 10.000 pauso baina, olako pausoak ematen zuz txikixak? Ez, baina oso... Etxetik hona, etorri zara? Bai, eta kotxean etorri naz. Baina etxian gauza pilo baten ditut, etxian egon naizen bitartean gauza pilo... Goizeko seiretan? Gauza pilo bat ematen, zuk ez da dizu. Nik, eta ninja bat baino isilago, ez esnatzeko inor. Hori da, araua gure etxian... Bera zuk etxian egunean itxez jozu 20.000 edo. Gutxien ez. Niri egun normal, ez da gizu zemat pausu maten dituan. Ni pausa asko maten ditut, onartzen dut asko maten dituan. Vale, hemen ja, ikusten zuen, nola, horitzen hasi gaigun, zutatik atara, eta... Jepi. Horrelako kristo txiki bat ingo dugu. Honek ataragotzu bitartien, Vale, eskerrik asko. Eta da, azkenean, karamelua disolbatu dugu hemen, eta honek emango dio, benetan ikutu ikusgarria, eta hori ere neurrian, dena bezala, esate dizu, zerbait berriten duzunean, ez bota dena. Hartu, eta neurrian. Orain, bi buelta, nire neurria... Beste dirdira bat hartzen du honek, nire neurria dia gaur 2.240. Indosuz. Baina atzoin itxun 15.000, eren egun 18 eta pasen egun 20.000 da. Txorinetik, ostia, baina txorinen etortzen azenerako, bakarrikin jot, metroraino joan, kotxin etorri, makillajera joan da, ona. Niri bako ze gustatzen. 10.000 pauso, ez tozta maten denborarik iteko. Iten genituen honen lasterketa luzeak, honen jartzizu. Rekuperatzeko behar dituzu, 5 egun da ez da, 5 egun ez errin gabe. Ez diozu kasur egiten. Zeoberana da, urrengo egunean berriro jutea, zerbait egitera, horrek lagunduko digu, toksinak botatzen, agujetak kentzeko daun teknika hoberena, da urrengo egunean, agujetak gehiago lortzera. Hori da. Bueno, baina esan biztazu 10.000 pausona... Trukauta daukat. Nik uste baiat. Igual kontatzotzu azkenengo 24 orduak. Ez. Gaueko 12etatik onna. Eta gauen naiz ibili ezertan, baina... Igual sonambulu eza.
Auskalo. Pero aktibidadea handia daukat, gauean... Bate daki. Nor daki, hortan eskara sartuko. Bueno. Hemen... Zer ona. Usaia berezia, ospinana datortzen da oin bixi, vainillan usaia badaukagu. Eta hemen dauzkazue gure txal masaiak vainilla erara. Hau, jasuko dugu. Hemen baster batera, pixkat garbito. Eta patatak, hori, geratzen dira holan pixkat, ostoretuta, ero, ez dakit nola ditu aldigun. Gatza, ez dio bota, nik botako nioke, baina gero esaten dit Alberto, gatz gehi botatzen du gara. Baiz, azkenean botatzazu, geruzen artean... Baina geruzen artean hori da. Bota hotzau. Hau, tesei ningo zaigu, kusi. Ja. Jo, bai. Ez da labanik bihar. Ez da behar, ez da. Hau segitxuen. Ia vainillan zaporia. Lehengo aragi xapraukot. Bauka, Ez da... Ez dut darrapatzen. Nik puntu txiki bai. Zer hartzen vainilla? Saltza Uka eran, ez? A ber. Karo, ez aragi xakarrik hartut. Oso goizua, Texturian. Eta hauek, patata frikillo berezia. Orain, patatakin beste errezeta. Tatorri gal vainillan zaporia. Nik vainilla ez dut botako, baina ikusiko zuen txe. Patatak Huankaina erara. Huankaio herritik datozera. Bai? Bai. Peruko herri bat izango da orduan. Noski. Bertan, ezabestie, holan itxeituztela patatak. Patatak egosi, osten utzi eta xaflatan moztuko ditugu. Aji horia gaietak, gazta eta esne lorrundua ondo birrinduko krema bat lortu arte. Eta gero plater baten oinarra izan jarriko letxugia. Gero patatak, kremakin estali eta arrautza egosixakin eta olibekin zerbitzatuko. Berez, patatak ekarri dituguia egositxa. Vale. Arrautza bai. Bai. Berez, bakarrik saltzia egozan eitxea da, azkenean entzalada bat moruen. Egin gendun errezeta bestea Perukoa aji horian eta hori? Eta ikusten duzu? krema nahiko... Ez, antzekoa eta ero lagungarri moduan berdina. Berdina, patata, arrautza egoziak eta oliba. Bai, olibak beltzak izaten dien normalian, zuk beltzak guztetak ekarri zinula. Zini beltzak, japape gustaten. Ja. Eta ekarri ditu berdiak. Vale. Bueno, honen historia dator, Huankaio hiritik, eta hau, omen da, 19. mendean, mendearen bigarren erdialdean, antrena egiten ari ziren, eta bertako emakumeek, langilei prestatzen omen zieten errezeta hau. Kontua da, han erabiltzen zutela, rokoto gorri. Rokoto gorriakin dala pikantea, eta ero hau moldatu izan, eta limara eraman zutenean, han tipikoa da aji horia, ez? Eta esaten da baita ere, olibak eta gehiago diela, gero sartutakoak, zabaldu zenean errezeta hau, eta liman eta egiten hasi zirenean, moldaketa sartu zizkioten, eta tartean dira. Aji hori pipermini krema, eta oliben hori. Bestela, eskualda hontan gehiago dela, haragi asko jatekoa direla. Osa, izango zen horako patata bizi batzuk, rokoto saltzakin, eta... Honaxez? Bai, eta, ikusten du, merkea hango osagaiak eta dituztenakin, baina inungo haragirik eta, esnekietan eta dauzkaunak. Baina, pikante gustatzen dela, alegia. Bai, zeo zer. Eta badukatela, ohitura handik hartzeko. Omen dago, Bolivian ere antzeko bat, beste errezeta oso antzekoa dela, eta anitzen gehitzen diote lagungarri moduan txigortutako kakaueteak. Orduan, dena zela, ez? Hemen varianteak dara, hitz egiten genuen atzo Boloñesan inguruan, ez? Gu ez gara izango men, garenak, ez? Hau horrela izan behar dugu, bai, ez. Ez eta moldatzeko dira, gehien bat, lehenengo eta behin nobenan guztuetara, ez? Pikante hasi badugu ikusi, argi dago, hemengo pikante hori, pipermin puntu hori kenduingo digula, eta guztuetara, eskura daukagun, eta, gure inguruan, aji hori krema lortzea, zaila danez, ez genuke ingo, beste osagai batzuk erabiliko genituzte. Baina guk, lortu izan dugu, eta zigorrak erabili zauenez, joan zan hastien, nik bilurra naukan, hau da, holan,
gauza tipikoa eroste dozuna, eta gero ez dozula gehiago erabiltzen hilabetietan. Euskailuan zegoen. Ez nahi ginen, estropeatzia, beraz, erabiliko. Eta bertan itxe dituzte, gaietekin, honek gaietak, gasiak izaten dienekin, horako krema bat. Logia aldera edo. Hori da, gero esne gaina edo esne lurrundua, horako gazta fresko bat, eta aji horia. Otzian, hau gero patatakin eta gero letxuakin, ematen da bestakit, gure entzaladei errusiarran bertxioa edo. Bueno, hemen, aipatu gendun jurretan nola inzuten, bajan bat, ez da izema, mila lagunen dako. Bueno, hemen inzuten 2016an baita, holako plater honen berzio erraldoia, eta 12.000 lagunentzako prestatu hemen zuten, eta bertan, hori, 1.500 kilo, osagai erabiltze ituzten, errezeta hoideko. Orduan, hau, ala ere neko tipikoa da, ez? Olan hartu, herri bakoitzak, ero bere eskualde bakoitzak, bertakoa den zerbait tipiko hartu, eta esan, venga, Guinness liburuan agertu. Eta... Baina jurretan az esan bana. Berdin, guri kendu ziguten, bizkaitarrei kendu ziguten babarrunena, baina, bueno, hemendik animatzean norbaiten nahi badu, eta gaur egun nintzen dira, olakoak, ez dakit, egin izan dute, hemen albaolan inzuten, txokolatezko ontzi bat zeinek, flotatu inzuen, eta gainean montaute bilziren, egin izan ditu hemen Euskal Herrian baolako batzuk badaude hartu, eta ez da izemak oso gile batu eta dirua lortzeko, ez? Egingo dugu ez da izemak kilometrotako errege opila. Eta hori, jun batzen bat abeste eta venga, egin dugu 2 kilometrotako errege opila, hori, holako gauzak eta... Azkenean, notizitan agertzeko eta azkenean izaten dira, kausu honentzako, ez? Dirua biltzeko azkenean normalean, ez? Bitu, goxua, Ostras, pikantia, Hombre, bota oso horre koiaraka da... Baina goxua. Hola, nikutu gozo batekin. Goxua gero dator, pikantia nostian. Ez, baina pikantia zeite etorri, oin dator. Ez jatzen torre pikantia ondiokan? Oin dator, ez tiro. Bueno, horiek esan da, zertako dien, holako bat antolatzeko, ostalaritza eskolako ona dire, beti ostalaritza eskoletan uste du jendea bakarrik, jende ikastera doala, eta han ez dagoela aukerarik, baina gehienak gaur egun ostalaritza eskola sasoi batean baizien prestatzen zen, da beraien dagoan bertan, praktika egiten zien oso, platera nola egiten zien ikasiten zen, eta listo, baina nik hemen aipatu izan dizuet, guk ostalaritza ikasi gehi nuenen, Leioako unibertsitatean bizitatu baduzuero, bertako ikasleek jaten dute azkenean ostalaritza eskolako ikasleek egiten dituzten praktiketako menua, hori jan iten, orduan ikasketak die benetakoak, ze ikasten duzu, benetan, gaina goera ezberdinetan, nola kudeatu ez goera ezberdinak, ze gertatzen ez da izer bukatu dela, baina bai atara behar dela, nola, trukoak horri aurre egiteko, ez? Praktika, azkenean, hartzen duzu, ez? Eta hor dauzkago, badaude 3 jatetxe, badago ikaslentzako, gero beste bat bufeta, eta gero beste bat kartakoa. Baskulinarik ere badoka bere jatetxea, horre... Nola da? Arrasateko labastida ikastaruak, horitzen daue, langabezien eta dausen jendean dako ikastaro desberdinak, bertan sukaldaritzako ikastaruak eta itxe ituzte bebai, eta bertan bebai eguneko menuak eta emoten dabe. Durangon bada, hogi biden dako lako eskola txiki batetan, praktika egiten dituzte ostalaritzakoak, eta astean 2 egunetan, ez da egunero, aste arte eta ostegun uste dala, baina kontua da, prezio merkean, azkenean, ze hor langilei eta ezai ordaindu behar, praktika egiten lanea ikasten nahi diren ikaslea dira, gehien bat ordaintzen duzuna produktua eta pixkat gehiago. Orduan, nigo hartzen, ostalarittzako Leioakoan, kartara jaten zana, goi mailako sukaldaritza egiten zan, eta prezioz oso ondo ateratzen zan. Eta zer ikusirik ez, holako jatetxe batera joan da baino, ez? Orduan, aukera bat daukazu hor, nahi izan ezkero, bisitan joaten mazatu olako toki bat, txorienen guri bisitat etorri, eta hemengo ondoan dagoen eskolan, agian gu hemen baldin bagaude, eskatu txorienen... Zigora, abixatzeko, gero jendia etorten bada, gero ez dakite. Bueno, baina gure etxea, Patri, hau da lehenko jatetxea modukoan, ez da gizio, herriko jatetxe txiki horiek modukoa, dagoena. Osa, gastatzen danien agur. Ez, eta dagoena. Ze prestatu dute gaur etxeko sukaldariek? Hau, errezeta hau.
badakizu bi eskaintza duten direla. Hau eta bestea. Gustatzen zaizue, bai. Ez zaizu gustatzen ez, sentitzen du. Eta bukatu, karo, zeitxo bukatzen dira. Atzo, Bruselasko asatxoak eta, ikusi eta ez ikusi. Fium, dana, atzoko menua desartu intzan, zeitxo. Bai, gero ingauen hori urrezko esnea bebai. Horretik dana, biak. Hartu, eta, hori dauka, gure oso... Ez du birauten hemen janariak. Honek ez dauka gorringorik? Goratxu, a ber. Gorau bai. Gorau dauka. Hemen ikusten da, arrautza bat freskoa bero esanean, erdirago dauenean, hori da, gorringoa gero eta erdirago, iskina batean badago, ja ez da infreskoa. Erdian badago, freskoena goie dira. Gero eta eskina dago, gero eta zuringoa ur gehiago daukala, seinale, eta guzten danean, gorringoa pixuarekin bera guten da, eta iskina batean gartzen da. Hori truko bat. Oiazkoa zerbitzatu dizuetela leku batean, ez dakiz ze preziotan, eta ezurrak beltza daudela, oiazko hori izoztu egon da. Bai, Ba, enik azurra beltzak ez dut sekula ikusi. Ba, izoztu egun batean, erosi izazu oiazko iztar bat, Bai? izoz gailuan sartu, astebete, kozinatu, eta gero ikusiko zu, ezur hori beltza geratzen dela, izoztutakoa. Horrela da, bai. Ni gertatu zitzaidan, oiazko freskoa saldu ziaten, freskoa esalakoan. Eta etzan. Eta horren abaritzen da, izoztuta egon zela. Oso ondo. Ba, olaxe, zerbitzatuko dugu gure entxalada errusiarra. Peru aldera. Bai. Eta hau zerbitzatuko, hau jango dugu. Hementxe gure patatak uankaina erara. Sardezka eta labana. Ia ba. Hemen. Sarrazeta, sarraza ez dauka holan. Simplia. 5 minutu akotzula. Hala ba. Afaltzeko? Afaltzeko, aproposa. Hori ba, gazta, esnekixak, baina hori bai, pikantia, guztaren jatzu bezala hau. Bai, badauka, baina ez da exageratu. Baina horrekin bebai jolazu zaikie. Bueno. Bai, astea bukatuta. Astea bukatu dugu. Ostirala, bai zuek, guk amantala karpitzera. Eta zuek, aste bukara disfrutatu. Eta etorri. Etorri astelenien gurekin. Agur. Agur.